kosten ditutze, eta hemen batzuk ardik eta behik, ardik manesak, eta behik blunda eta limuzina somait. Hiugu ditutze, ni eta txegandeia, eta aurten semia instalatuik, apilan. Badit beroita hamar bat hektara. Beroita hamar badit 6 hektara hartu. Pintzak xantza duzuk hurra minio bitugu otan. Guk etxenko hurra oro baduzuk, bai etxen eta kabalentako nigian baduzuk. Udan apurtzen duz minio bat, baina beti txigitzen dizi guan oza. Ia urtin idortiek izanik beti inkaat eman dizie. Kabalik lehen jutzen zututzen errekahoietat edatea. Errekahoietat jasten zutzen eta bazterako oro nabazi lehertzen zizitzen hur junge hoietat. Fein bide bat egiten goa. Urdin pintzak horrexen ekatzen. Eta urdin zerratu tutzuk hurak zeak oro, klustulazte tutzuk. Eta abonatu egitutz bovein reusir. Eta sistem hoi ikusi duzuk zentako, kabalentako nula eta nazten halguntin errekalat jung sartu gabe. Pumpa altuz marxatzen eki, fein pano solera, deitzen dena. Pumpa hartai baduzu tio bat errekalat, eta pano solera horrek motor bat marxan zaten dize, eta horrek tiatzen dize errekatik pumpalat, eta pumpa horrek horten dize ara hurtio zeila kuvalat. Mena bariz hartako hurra eta ekia. La lumière. Lehen tona hoiki despasatzen guntutzen han hor pintze hoietat hurra zarteko. Bersisen usu despasi usu bete. Alles horreki bea tusoccupate beharik. Bea zatun ze marxan, justen den bezala. Baduzi sistema bat flotteur bat haik partiazten dize motura eta betatzen dizego. Sistema horreki despasatzen duzugu egiten tugulaik flotteur eta padokren habadugu ardien u behien, tako. Etzako zoi despasatzen duzugu metra rintxigo hola. Eta han berzein zaten duzugu hurro, fein berriz hurro beti gunin. Kabili egarri delaik hurra atzamaiten dize fein. Beti xahunki edaten dizego. Aliz errekala juten txelai, beti hurra teutzen zizien, eta besti hor zelek ondotik, zizien edaten, zikineko edaten zizenko. Aliz hor xahunki beti edaten dizego. Laboa izatez, hurra xarri portet duzu, bai jententako, eta bai kabalentako bai, eta izan edin autonome, eta xahunki edan dezen.